Gu Araretako gara eta Italiako estatuari buruzko informazioa esango dizugu. Italia, Europako hegoaldean kokatuta dago. Italia mugakide Austria, Suitza eta Eslovenia ditu. Italiako hiriburua Erroma da eta beste hiri nagusi batzuk Milan, Venezia, Florentzia eta Pisa ditu. Italiak azalera 320.328 kilometro karratu ditu. Italiak 57.015.625 biztanle ditu. Dentsitatea 1.972 kilometro ditu kilometro karratu. Iparraldean Alpeak ditu eta Alpeak Apeninoak ere bertan ditugu. Mendi altuena Mont Blanc da, 4.808 metrokoa. Italiako hidrografia beste ibai batzuekin konparatua, beste herrialde batzuetako ibaiekin konparatua, Italiak oso ibai motzak ditu. Italiako jarduera ekonomikoa turismotik ateratzen ditu. Cristobal Colon Italiako pertsonaia ospetsu bat izan zen. 1491an jaio zen Genovan, Italian, eta gazteraren agindupean egon zen. 1992an Amerika deskubritu zuen Europarrentzat. Italiako Rokamufina sumendiaren magalean, 3 lagunen aztarnak aurkitu zituzten duela 350.000 urte. Batzuk diote Satanasenak zirela, baina argi dago gizakienak zirela. Italiako klima mediterraneoa da. Italian hitz egiten dute.